Arluxet iztegi entziklopedikoan mao hitza begiratuta, krabelin hitzara eramango gaitu. Bertako definitzia moldatuta, onela azalduko genuke gaurko hitza. Mao, izena, botanikan, kariofilazioen familiako eta diantuz generoko landare belarkaren lore ikusgarria. Zenbait espezie apaingarritarako landatzen da. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, Ondorengo sinonimoak topatu ditugu mao itzaren krabelin eta julufrai. Orotariko euskal iztegian mao lore azaltzen da. Hainbat iztegitara ere jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantzesez, portugesez eta ingelesez. Antza ez da oso itzerabilia izan ere, adibide bakarra topatu dugu han eta hemen begiratuta, orotariko euskalistegian, egiederren ondorengo poema. Amets maiteñoa da, erleantz loradian zuriago zartzen, maolora txortea, eskulerden artean, maite ez daust aurkezten.